hainbat kirol egin dituen arren, futbolak harrapatu du beti. Familiak txikitatik osasun zaletasuna erakutsi dio, eta orain bere bihotzeko armarria defendatzeaz harro egon daiteke. Bigarren taldeko kapitaina izan ondoren, bere lekua irabazi zuen lehenengo taldean. Neurketa guztietan grina erakusten du. Naiz eta bere ametsa bete den, buruan erronka bat du, osasuna lehenengo mailara igotzea. Ariketa fisikoko ikasketak burutzen ari ditu eta lagunekin mendira joatea gogoko du. Gaur Osasunako jokalari den Maite Balerorekin solasten dugu. Kaixo, Maite, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Maite, beti nahi izan duzu futbolari izan? Ba, eta txikitatik egon naiz lagunekin da dena ikastroan jolasten, eta argi izan dut txikitatik hau zela nahi nuena, eta orain hemen dago. Eta bigarren taldeko kapitaina izan zinen, gero lehenengora pasa, eta zure lekua hartu zenuen. Nola bizi izan zenituen momentu horiek? Ba, bigarren taldean egon naiz pasan urte arte, eta oso gustora egon naiz beti taldekidekin eta entrenatzaile eta denekin, eta azkenean kapitaina izan nintzen, lortu nuen kapitaina izatea, baina hori ez da garrantzitsuena, orain nagoen tokian nago eta oso pozik nago, taldekideko oso ondo hartu naute eta espero dut urte asko gotea. Erregina kopako partida oso onak jokatu zenituen eta gola sartzeko ere aukera bikainak izan zenituen. Zer sentitzen da gol hori sartzeko aukera duzunean, baina sartzen ez denean? Bai, pasan urtean erreginaren kopa oso on bat egin genuen, Barçaren aurka galdu genuen, baina normala da, eta gero hemen Atletikaren aurka oso ondo jolastu ginen, eta hori bi aukera izan dituen largerari eman nion, baina sartzekoetan oso ondo, baina taldeak partio oso bat egin zuen, nahiz eta genuen irabazi, baina oso pozik. Eta zein momentu gogoratzen duzu maitasun bereziz? Ba, esan duan bezala, Barçaren aurka sadarrean jolastu ginean, hori niretzako oso polita izan zen, eta gero bestetik ere bai, bigarren taldearekin ascensoa lortu genuenean duela 2 urte oso polita izan zen, eta oso horitzapen honak ditut horretaz. Futbolaz gain, zein zaletasun duzu? Ba, asko gustatzen zait familiarekin eta lagunekin egotea, eta hori dudanean haiekin momentuak pasatzen ditut, eta gero mendira ere bai joatea egun pasak egitea, eta hori asko gustatzen zait. Orain familia aipatu duzu, zure osabak 2005ko kopako finala jokatu zuen, zuk 2 urte zenituen, ez zara gogoratuko. Etxean beti bizi izan duzu gorritxo zaletasun hori? Bai, ni osaba beti ikusi dut pertsona normal bezala, baina badakit lortu den guztiaz, eta etxean beti izan dugu sentimendu hori, nire amona ere bai, orain nirekin oso pozik dago Osasunan jolasten dalako, eta beti izan gara Osasunzaleak. Ni beti esaten dut, ez naizela oso konstiente non nagoen, ni jolasten naiz lehenengo taldeetan jolasten nintzen bezala, baina bai, kanpotik esaten dute eta hola, azkenean kriston harrotasuna da, eta ni oso pozik nago. Eta Patxi Larrainzar ikastolako taldeko entrenatzailea zara, eskolartekoan, zer transmititu nahi diozu txikiei? Bai, pasan urtean eta horrekoan entrenatu izan ditut, eta nik transmititu nahi diena da disfrutatzea eta alduten hoben egitea, baina argi izan bat dute ez daudela hor inoraltzeko, garrantzitsuena haien lagunekin ondo pasatzea eta futbolaz disfrutatzea dela, esaten diet. Ikasleak eta txikiak gustatzen zaizkizu? Bai, gainera ni irakasle izan nahi dut, orduan horrela praktikatzen dut. Gasteizen ikasten duzu, ariketa fisikoa eta kirola. Nola egiten duzu Araban ikasteko eta hemen Iruñan futbolan jokatzeko? Bai, Gasteizen ikasten dut, eta lehenengo 2 urtetan, orain 3. kurtsoa naiz egiten, lehenengo 2 urtetan hor bizi nintzen pisu konpartitu batean, eta aurten entrenamenduak
dira eta joan eta etorri bat naiz egunero eta pues hori. Ba, saiatzen naiz ahalik eta beren eramaten eta hori, momentuz ondo doa. Nolakoa da zure egunerokoa? Ba, beti esaten dit nire lagun eta familiari nire bizitza dela, baina hori pues, esnatzen naiz goizean goiz, joaten naiz, unibertsitatea, gero entrenamenduak eta etxeatzen naiz nahiko nekatua, baina bueno, aprobetxatzen dut hori pues, lagunekin edo familiarekin egoteko. Eta taldeari eta jokoari zer eskaintzen diozu? Ba, pues, nik beti esan dut naizela oso sentitzen duela asko jolasten naizenean, eta bai, pues, hori, altueragatik pues, baloi asko irazten dut goitik, baina pues, lasaitasuna ere bai, baina hori, pues, gehien bat garra eta hola. Indartsua zara, bai, indartsua eta nabaritzen zait nagoela animatzen dut taldea eta hori. Eta erreferenterik alduzu? Emakumezko futbolean beti dut Maite Oroz, baina bai mengoa delako eta nire amak klasia eman zion eta pues, beti jarraitu izan dut eta bera da nire erreferentea. Eta taldean baduzue zerbait, zaletasunen bat elkarrekin egitea gustatzen zaizuena edo? Bueno, batzutan bagoaz padel irabaztera edo... Osea, gustatzen zaigu ere bai elkartzea kalean edo etxeen batean eta hitz egitea eta momentu hona pasatzea. Taldekidez gain lagunak zarete? Bai. Eta hori nik uste dela oso garrantzitsua, gero zelaian nabaritzen da familia bezala jokatzen dugula eta gure arteko harremana oso ona dela. Eta denboraldi honi dagokionez, zer espero duzu? Aurreko denboraldietan bezala, saiatuko gara ascensori lortzen, Liga F-ra, baina, bueno, badakigu partidaz partidan bargarela, bukaeran beti geratzen delako oso irekia Liga, eta hori, heldu bargara mailerara ahalik eta indartsuen eta ea lortzen dugun igotzea. Erronka hori beti izan du Osasunak, lehenengo mailara igotzeko erronka hori. Nola bizi da ez dakit presio hori? Bai, ni aurten da lehenengo, pasai urtean ere bai, baina aurten hasieratik egon naiz hemen eta bai, dela azkenean urte bat ez du lortzen, urrengo urtea ez da, baina bueno, gu saiatzen gara atzekoa hazten eta aurten zentratzen egin behar duguna eta ahalik eta beren egiten. Eta emakumezkoen futbolak azken aldian ikusgarritasuna irabazi du, baina egia da oraindik normaltasun edo berdintasun hori ez duela lortu. Zuk nola ikusten duzu egungo egoera? Egungo egoera, atzeko urtetara begiratuz asko hobetu da, baina argi dago oraindik asko geratzen dela hobetzeko eta guk borrokatzen jarraitu behar dugu, baina aurten ere bai, mundiala irabazi duten ez da hola, ikusgarritasuna asko handitu da, eta hori saiatu behar gara, jendea, jendeak izatea gu ikustearen motivazioa, eta geistea astebururo, tasoarera geistea gu ikustera. Eta azken aldian futbolariak ere erreferente bezala geri zarete, nabaritu duzu txikien artean hori aldatu dela? Bai, ni oraindik ni berria naiz aurten Osasunan, lehenengo taldean, baina nire taldekideek esaten didate batzutan, hori gelditzen dituztenak kaletik eta horan bai, argi dago hori hobetzen ari dela eta gu ere bai erreferente bihurtzen ari garela. Eta polita izango da, ez da hori? Bai. Baina nik asko maite ditut txikiak eta ikusten duzunean ezagutzen dituztela, oso polita da. Eta badakit Osasunan jokatzen duzuela, baina nola bizi izan zenuten Rubialesen auzia? Izan zen... Egon zen toki guztietan agertu zen toki guztietan, eta guk garrantzia gehiago saiatu ginen ematen mundiala irabazi zutenari, eta hori, baina orain dena ematen du dena berbidatzen ari dela, eta oso positiago dira horretaz. Zailtasunak bizi izan dituzuzuk orain zauden lekuan egoteko? Egia da ni mutiekin jolasten hasi nintzen, eta gero ezin izan duen jarraitu, neska nintzelako eta ezin nuelako jarraitu. Baina, egia esan niri klub guztietan oso ondo tratatu naute, arrotxapean mutiekin jolasten nintzen eta beti izan dute jarrera ona nirekin eta asko lagundu diate eta gaur egun ere animatzen eta segitzen dute. Eta hori nik pertsonalki ez dut izan arazorik horregatik, baina argi dago hori jarraitu behar dugula hobetzen. Zure asteburuak nola dira? Nolakoak dira? Joango zara partidauzun lekura, bidaiatu, nolakoak dira?
kanpoan jolasten garenean, gehienetan, pues, asteburu osoa pasatzen dugu kanpoan, pues, tokatzen zaigulako pues, Barcelona, Murtzia eta hori. Baina, bueno, etxean jolasten garenean, gehienetan igandetan jolasten gara, orduan, pues, arun batak apretatzen ditut, esan duana, pues, lagunekin egoteko eta eguna pasatzeko hortik. Maite, orain euskaraz solasten ari gara, beti esan duzu hizkuntza hau oso berezia dela zuretzat. Zergatik? Bai, nik txikitatik etxean, gurasoekin eta nire ahizpekin eta dena, euskaraz hitz egiten dut, eta pues, Patxaidan eskolan ikasi nuen, institutan ere bai, orain unibertsitatean ere bai euskaraz egiten dut, eta niri asko gustatzen zait. Eta oso pozik dago jakiteaz, lagun askok esaten didate, oso zaila eta gustatuko litzaiekela jakitea, eta nik izan dut txikitatik jakitaren zorte hori. Eta taldekideen batekin, euskaldunak direnak, euskaraz aritzen zarete? Bai, pasaren urtean filialean, usoarekin adibidez euskaraz hitz egiten nuen gehienetan, eta urten askok, ez dakite askok, baina Maitane Bilarinorekin hitz egiten dut batzutan, eta Urruzolarekin ere bai, eta Silviarekin batzutan. Futbolan ikusiko ez bagenu Maite Valero, non ikusiko genuke? Beti esan dut, saskibaloian jokatzea gustatzen zaidala, nire aizpak jokatzea dutelako. Baina, ni txikitan egin nuen waterpolo ere, eta azkenan utzi behar izan nuen kirol bat, bi kirolak partekatzea ezinezkoa zelako. Eta batzutan ikuste dut partidan bat, eta emate dit pena ere bai waterpolo jarritez izana. Orduan beti kirola? Bai, kirola beti. Eta zer du berezia futbolak? Zergatik futbola? Ni asko gustatzen zait, aldudalako atera hor barruan daukadan guztia, eta hori, gainera aire librean egitea niri gustatzen zait asko, eta talde kirolak niri gehien gustatzen zaidana, horrela, zelaiaz aparte, lagunekin eta taldekideekin partekatzen dituan momentuak oso onak dira. Eta momentu horietan baldago beti egiten duzuen zerbait, partiden aurretik edo entrenamenduen aurretik ez dakit, beti egiten duzuen gauza bat irabazteko edo partida hona egiteko? Bueno, kafeak hartu, baina orokorrean ez daukagu erritualik horrela esateko, baina ez daukagu elkartzen gara gehiago bestela, partida ostean, ondo atera bada, elkartzen gara hori, momentu honak pasatzeko. Badaukagu jendea estilo guztietakoa, baina beti izan dut eta lehen esan duan bezala, oso ondo elkartzen gara gure artean, eta horrek egiten du ere bai taldea beratxa izatea, eta gero zelaian ikusten da bakoitza modu batekoa dela, baina oso ondo elkartzen garela. Eta Nafarroako lekuren bat duzu buruan, ez dakit gustatuko duzuna? Bueno, Ilunberriko arrobia oso polita da, eta asko gustatzen zaitara joatea, baina gehien bat Iruñan geratzen naiz, zentroan oso lagunekin eta oso gustora goten naiz. Betiko lagunekin? Bai, txikitatik elkarrekin bai. Eta lagunak ere etortzen dira zu ikustera hemen Taxo Harrera? Bai, batzuta etorri izan dira, haiek ere bai daukate haien partidoak eta askok kanpoan ikasten dute eta dena, baina aldutenean etortzen dira eta edo ez dira etortzen, beti bilatzen dirate mezuren bat edo hori. Eta asko notatzen dut haien babesa. Eta zer esaten dizute, ba? Haiek daude oso barronik lortzen ari naizenaz, eta hori beti esaten didate segitzea, baina jarraitzea izaten niri naizen bezala. Familiak ere, babestuko zaitu, ezta? Bai, familia daude, baina familia etortzen dira beti ikustera, nire gurasoak eta nire amona beti daude hor, eta aizpak ere bai aldutenean, haiek ere bai jolazte dute saskibaloian, orduan ez dute beti, baina beti daude laguntzen eta Lehengusu eta Izeba Osabak eta denak, beti daude bilatzen bezuren bat animoak ematen edo zorionak ematen. Eta Maite, zer esango zenioke 6 urteko Maite hasi berriari? Ez duke sinistuko hemen dagoela, baina ez. Baina, esango nioke azkenan lortu dugula ez. Nire txikitako ametsa esango nuke zela, hemen egotea eta lortu duan guztia lortzea eta lortu duan moduan lortzea ere bai oso garrantzitsua. Momentu bakoitza bizi izan dut, bizi nahi nuen bezala eta oso pozik nago lortu duanaz eta hori, nola lortu duan. Duan non ikusiko dugu Maite Valero 10 urte barru? Ojalá egotea hemen eta lehenengo mailan eta paper osoen bat egiten eta hori, ikusiko da. Maite, sorte hon, mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko, berdin.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.